Horan, gerra sasoien arrazolan jente asko gongo zen alde guztietako, ez da? Batzuk izango ziren nazionalistak eta beste batzuk izango ziren karlistak edo frankistak, ez da? Edo ez? Batzuk karliste moguku bai, beti horretan ebizinak, da hazien bizatzu kartzela sartu ditu. Jente asko sartu abien gerra hostien kartzelara arrazolan? Zazpi zen batero. Zazpi bat? Bai. Eta gogoendeko zen nortzuk izan ziren, edo? Bat gulaitxe eguntu, da beste bat Arosabi Panarraku, Felipe Gurtiza, da beste bat Pedro Garresbeitia, Ezia Zaharreku, da gehiago sartu dituen. Eta danak eta zer esateatzen, zer haiti sartu abiezen edo? Horre, lehen kontatu duzuna batik? Zer haiti sartu, bengantza bat haiti. Bengantza bat haiti, ez da?